hemen. Bueno, hemen nago, aiten tartean, beraiekin, hemengo tekla desberdin guzti hauekin, goro gileak, luzexiagoak, batzuk urrez kolorekoak, beste batzuk zilar kolorezkoak. Bueno, azkeneko tekla hauekin utziko dizuet. Hauekin bukatuko dugu gure bigarren kontzertu hau, espero dugu beretan gustuko izatea. Urrengo kontzertu 12:15 hasten dugu, eta bueno, aitek, bi abesti eskainiko dizkigute, lehenengoa Marcha Eslava, Txaikoskirena, eta bigarrengoa Hator herrikoia denek dakiguna. Eta, bueno, ondo jo, aztenak zaretela, mesedez, Mesedez. Ez ondo oso sondo jotzen dute, eske txalo bero bat bere jentako.